Bertan ditugu Sanferminak, gure Iruña berriz ere munduko hiriburu bihurtzen den garaia. Festa, musika eta dantza egunak, brindisak egiteko eta milaka unetxo eta momentiko bizitzeko egunak. Elkartzeko, besarkatzeko egunak, Iruña mundura irekitzeko eta munduak bere buruari Iruñan begiratzeko egunak. Festaren magian murgiltzeko gogoa badugu ere, ezin dugu ahaztu urtetako gatazkaren ondoren, oraindik konpondu gabeko ondorioak ditugula konpontzeko. Eta jakin badakigu oraindik ere indar handikoak direla sufrimenduta gatazkako iraganera eramanai gaituzten inertziak. Iragan horretatik neke handiz ari garenean ateratzen. Zinez pentsatzen dugu badela garaia. Bada garaia etxera erreibindikazio bat izatetik denon lorpen izatera pasatzeko. Aurrera pauso bat, denok pozik sentiaraziko gaituena, denok irabazle ginen gaituena. Bai, denok gara irabazle eskubiden urraketa bukatzen denean. Denok gara irabazle salbuespen eta mendeku politikak bukatzen direnean. Denok irabazten dugu ekuazio politikotik kanpo sufrimendua uzten dugunean. Atea zabalik utzita elkarbizitzaren agertokietara, memoria inklusiboaren agertokietara, berriz elkartzeko agertokietara. Zentzu horretan, uztailaren lauean Sanferminen bezperetan mobilizazio berezi bat aurrera eraman nahi dugu Etxerat eta Sarek. Garai horretan dagoeneko jendez gainezka egonen den Iruñeko erdigunean arreta piztu arratsaldeko 7:30 Sarasatetik abiatuko den kalejira batekin. Etxera kalejira konponbidaren, elkarbizitzaren eta etxeratzearen alde. Hortaz, dei egiten diogu Iruñerriako herritarrei uztailaren lauean gurekin batera etxera aldarria Iruñeko kaleetan zabaldezagun. Salbuespen neurriak stop, behingoz konponbidea. Denok etxera.